Presented by Cave. Kaixo denoi, gaurkoan erabateko arrotasunez dakarkizuet Dodonpass Daiojo White Label kreditu bakarragaz gainditua. Inoiz jolastu dudan bideojokorik oberenetarikoa, eta inoiz gainditu dudan bideojokorik zailena eta alde handiarekin gainera. Ezer baino lehen, ontziaren konfigurazioa hitz egingo dut orain aurrean daukadala. Alde batetik, bi ontzi ezberdinen artean bat hautatu behar duzu. A motakoak tiro ireki estuagoa dauka eta azkarrago mugitzen da, eta B motakoak tiro ireki zabalagoa dauka eta astiroago mugitzen da. Neuk B motakoa hautatuko dut. Eta beste aldetik, hiru panpinen artean hautatu behar duzu. Xotiak tiro ireki indartsua dauka, laser ahula eta bomba mordoa. Leinianek laser indartsua, tiro ahula eta bomba kopuru ertaina. Eta Exik laser izpia eta tiro irekia biak indartsuak dauzka, baina bomba gutxi. Partida hontan B leinian hautatuko dut, gehien atsegin dudan konfigurazioa delako. Eta shoot'em-up generoa urrunetik begiratzen duzuenok, esango duzue aizak ze hostia duk tiro irekia ze abil esaten estiate zelu lertzen. Ba betxu, hau, 3 botoieko jokoa da, C botoia, zeure tiro irekia edo rapid shot erabiltzeko da, oraintxe erabiltzen dagoena. Tiro zabalagoa da, eta ontsia bizkor mugitzen da, hau erabiltzen duzunean. A botoia zapalduzkero, laser izpia edo focus shot erabiltzen duzu. Aurrean daukazuna baino ez du jotzen, min handiagoa egiten du, eta ontzia astiroago mugitzen da erabiltzen duzun bitartean. Eta azkenik, B botoia bomba erabiltzeko da. B-ean eskuman agertzen zaizkit ditudan bomba kopurua B letrarekin adieraziak. Bomba erabilizkero, bi hileskortasun segundu inguru lortzen dituzu, pantailan dauden etsai guztiak mintzen dituzu, eta pantailan dauden bala guztiak ezabatzen dituzu. Edo laser izpia erabiltzen zauden bitartean bomba erabilizkero, gutxiago babesten zaituen laser bomba erabili dezakezu, baina min ikaragarria egiten diona aurrean dukazunari. Oraintxe ezin dira ikusi zenbat bomba dauzkatan. Bomba kopurua adierazten zuen tokian hyper standby jartzen du, hyper domina eskuratu dudalako. Goian eskuman, konbo maksimoa adierazten duen tokian ezkerrean, neurgailu txiki vertikala dago. Hori betetzen denean, hyperdomina agertzen da pantailan. Eskuratu eta B botoia sakatzen duzun urrengoan, bomba erabili ordez, hypermodua aktibatuko duzu. Hileskortasun segundu bat lortu, askoz boteretsuagoa eta bizkorragoa bilakatu 21 segunduz, eta puntu pilo bat egin ditzazkezu. Alde txarra, jokoa zailtzen dela. Etsaiek gehiago eta bizkorrago egiten dizute tiro hyper aktibatuta daukazun bitartean, eta amaitu ostean ere, etsaiak lasaitzen dira, baina ez guztiz. Zeure rangoak gora egin du. Ni bezala, gora egiten dudala pantailan, bere espazio pertsonala inbadituz, ez da intimidazio taktika laser izpia erabiltzen duzun bitartean aura mingarri bat sortzen da ontziaren inguruan, eta horrekin bizitza barra ezabatzen diot. Oso ona da, min ikaragarria egiten duelako, baina arriskutsua gerturatu behar zarelako. Lehenengo eta bigarren mailetan puntuazio sistema kontuan hartzen dut pixka bat, trebetasun zalantzagarriaz bada ere. Gehien bat, erleak eskuratzen badituzu konbo handia daukazunean, hyper neurgailua azkarrago betetzen delako. Naiz eta hyperdomina jada eskuratu dudala, gehiago eskuratu ditzazket 5 arte, eta gero eta gehiago eduki, gero eta indartsuagoa izango da hyper hori aktibatzerakoan. Baita ere, gero eta hyper boteretsuagoa erabili, gero eta gehiago igotzen da rangoa edo zailtasuna. Eta rango hori jaisteko 2 modu daude. Hiltzea, bizitza bat galtzen duzunean rangoak behera egiten du, eta baita ere, bomba erabiltzea hyper modua aktibatuta daukazun bitartean. Noski, horretarako bomba bat xahutu behar duzu. Asunto txarra. Nire estrategia bigarren mailarako zera da. Azkeneko etsaiari aurregin 3 hyperdomina ditudala, hyperaktibatu bigarren fasean eta segituan bomba. Rangoak gehiero egiten dit, hyper hori aktibatzeagatik. Rangoak ken 3 egiten dit, bomba erabiltzeagatik. Bomba horrela erabiltzeak beti egiten du ken 3, edo zein indarreko hyperra erabilita ere. Bigarren fase hori guztiz saltatzen dut,
eta erabilitako bomba berehala berreskuratzen dut, hortxe bueltak ematen egongo den objektuarekin. Honako zati hontan, big puntos egin ditzazkezu hyperaktibatuz gero, baina nire estrategia hyper hori gordetzea da. Beraz, ez dut hemen aktibatuko, gero ere belina dudalako, tira, gezkin dut. Iesbiderik gabe geratu naiz, eta aktibatu behar izan dut. Baina ez du esola, pentsatzen ari naiz orain, arerio nagusia iritsi aurretik, honako hyperago amaituko da, beste hyperdomina eskuratzen dut, eta horrekin egingo diot aurre. Ez dela nahi nuena bezainona, baina balio dit. Ondo da, hyper hori jada amaituko da, orain domina gertuko da. Non dago domina? Ez alde gertu behar ba ez. Jokoak erabaki du arerio nagusiaren aurkako borroka jada hasi dela, eta arerio nagusiaren aurka hyperdominak bakarrik agertzen dira, bombarik geratzen etzaizkizunean. Bomba erabiltzen du tikaratzen naizelako naiz eta arriskua jada saiestuta neukan, hyper eduki izan banu hori erabili izango nuke bomba beharrean. Badakit ziurrenik beste bomba bat erabili behar izango dudala azkeneko erasorako. Goian jarriko naiz, horma urdin hauek desbideratzeko eta ahaldutan bezain luze eutxiko diot, baina argi ikusten ez dudan bezain laster bomba. Arerio hau zaila da eta inolako lotsarik gabe nago bi bomba erabiltzeko prest bere aurka. Lehenengo bi mailak ez zaizkiterrazak iruditzen, argi ibiltzen ez banaiz edo argi ibilita ere hainbatetan akatzen naute. Batez ere, bigarren buruzagiak jortitzen dituen orratz urdinak amets gaiztoetan ikusten ditut. Baina benetako Daiojo hirugarren mailan hasten da, hainbesteek esaten dutenez. Ez dakit zein puntutaraino nagoen ados honekin. Ulertzen dut, lehenengo bi mailak improvisatu ditzazkezulako gutxi gora bera. Baina hirugarren maila ikasi behar duzu. Une bakoitzean non kokatu behar zaren ikasi behar duzu eta zein etxaiakatu lehenengo eta horrela, bestela ihesbiderik gabe geratzen zara eta akabo. Baina behin ikasi duzula, ez zait aurreko mailak baino zailagoa iruditzen. Kontuan hartu ere nire jokoarekiko hurbilketa ez dela beste hainbestek dutena bezalakoa. Nolabait esateko, eta ez dakit zenbateko zentzua daukan honek, ez daukat joko hau gainditzeko beharrezkoa den trebezia. Beste jokalariak ikusten ditudanean joko hau gainditzen, ni baino hobeagoak dira guztiak. Eta egiten dituzte saieskera batzuk neuk ezin ditudanak egin. Baina, badaukat, gizatediaren ispiritu menpera ezinaren sugarra. Igaro da, joko hau lehen aldiz probatu nuenetik, urtebete, 20 minutuko joko hau garaitzeko urtebete. Jo, baina shoot 'em up jokoak oso laburrak dira, Laburra astoa, esan nahi dudana da nire trebezia eta intuizio eza estrategia egokiarekin konpentsatu ditzazkedala. Hemen adibidez, goian geratzen naiz eskumatik agertzen direnen erasoak desbideratzeko. Bestela, hormaren kontra bultzatzen zaituzte eta ihesbiderik gabe sekulako saieskerak egin behar dituzu bizirauteko. Saieskera batzuk, neuk ezin izango nituzkenak egin. Berriz egingo dut ikusi gora noa, eta orain atzera joan naiteke eta ihesbide erraza daukat. Oraingo zatian ere pentsatu zenezake erdikoa suntzitu eta gero ezkerrekoa. Ez, errazena eruditzen zait eskumakoa lehenengo eta gero bueltatzen zara. Handikotea suntzitu ostean, berriz egingo dut pantailan gora egitearena eta beitu zeintxukun. Oso ondo. 3 hauetaz libratu ondoren sekulako trekimailua, amarrua, azpilokoa ere. Hemen erdian geratuz gero leku segurua daukazu. Eta gero, eskumatik ezkerreruntz egingo dut, baina ez azkarregi baten bat bizirik geratzen bazait kontua zaildu dakidakelako. Hau egiten motel ibili naizelako, bat ere atsegin ez dudan saieskera bat egin behar izango dut. Beitu, baina lortzen dut. 3. mailako arerio nagusiak Genbu du izena. Genburen izena ezagutzen dut, Genbu urdezikin koldarra delako praktikatu dut borroka hau beste ezer baino gehiago, eta oraindik ez dut menperatu. 5 eraso ezberdinekin ditzazke, haietako 3 akatu nazakete, eta laugarrena erabat ezinezkoa zait saiestea. Eraso hontan alde batera egin eta balagorriak zeharkatu beste aldera. Bidetik joan eta gora igotzen jarraitu gorriak desbideratzeko eta zeharkatu berriz beste aldera. Bigarren zeharkatze hori oso arriskutsua izan daiteke. Laserrari eusten diodalako bala horrek bete-betean jotzen nau, baina arbitroak ez du ikusten.
Eta honen ostean datorren erasoaren lehen iterazioa zaila zait, baina bigarrena gehiegi da niretzat, baina nola saiestu behar dut hori. Bigarren fasean lehenengoa saiestu behar dut, baina hyper neurgailua kargatzea daukat eta txak sorioneku. Bomba erabiliko dut, gazta berringailuak agertzen direnean noski erabiliko dutala, ez naiz ez da saiatuko ere kakazar hori saiesten. Eta oso ondo nijoa une hontan. Laugarren mailara bizitzarik galdu gabe heltzen naiz. Oso garrantzitsua dela ez bakarrik bizitza gehiago edukiteko, baizik eta hiltzean zeure tiro ahularen indarra galtzen duzulako. Kasu hontan laserizpia indartsua mantenduko litzaidake, baina tiro irekia guztiz ahulduko litzaidake. Exi pertsonaiarekin ez duzu arazorik, ez duzulako ezer galtzen. Eta xotiarekin laserizpia galtzea kizorratzen zaitu, baina eramangarria da. Daramadan lehenian pertsonaiarekin tiro irekiaren indarra galtzea oinazea da. Ezin dituzu etxaiak behar bezain azkar akatu eta laserizpia erabiltzera behartuta zaude erabili nahi ez duzunean. Hori da pertsonaiaren alde txarrena nere ustez. B lehenian onena zehazki. A lehenianekin baita ere galtzen duzu tiro irekia, baina antxarra da edo nola ere ez duzula inbeste faltan botako. Garrantzitsua, erditik agertzen diren horiek suntzitu ezkerreru untzekin aurretik. Atea ireki eta laster, igogailuen zatira helduko gara. Igogailuen gainean etorriko dira tankeek zeure norabidean erasotzen dute, eta igogailuek beheruntz erasotzen dute. Baina tankeen gainean jarri ezkero, tankeek ez dizute erasotzen, hurbilegi zaudelako. Egingo dudana da kiribil moduko mugimendua egin haiengana hurbiltzeko. Horrela, une oro perpendikularki mugitzen naiz, ezta haiekiko, eta ondo egin ezkero, ez nindukete inoiz jo behar. Eta haien gainean jarriko naiz, laserraren aurak suntzitu ditzan. Igogailuak bakarrik mindu ditzazkezu, haien gaineko tanke guztiak suntzitu ostean. A motako ontziarekin hau errazagoa da bizkorrago mugitzen zarelako, neuk motelegi egiten dut eta hyperaktibatu behar dut ileskortasuna lortzeko. Askotan erabili behar dut hemen hyper arrazoi horrexegatik eta ez dut akats larritzat hartzen. Baina, partida hontan, bigarren mailan 2 bomba erabili ditutanez eta ez dudanez beste hyperrik lortuko burdin bideetara iritsi horretik, nahiko zailduko zait datorren toki hori. Oraingoz, adi puntuazioari. 10 milioi puntu lortu ditutanean, bizitza ekstra bat eman didate, eta beste bat eman behar didate 30 milioi puntu lortzerakoan. Horretaz gain, beste bizitza sekretua dago kainoi handian ezkutatuta. Lortzeko, alboko bateriak apurtu behar dituzu lehenik eta behin, eta gero kainoia suntzitu bombarik erabili gabe. Bombarekin mindu dezakezu, baina ez suntzitu. Badator, 4. mailako zati zaila. Torretak agertuko zaizkit burdinbide batzuetan, haien kokalekua eta norabidea auzazkoa da, eta etxai txikiak agertuko zaizkit alboetatik. Auzazkotasun hori dela eta, estrategiak gutxi balio dit hemen. Trebezia eta intuizioa eskatzen dizkit jokoak. Bomba edo hyperrik gabe neuk, hau, ezin dut egin. Ies biderik gabe geratzen naiz, eta akabo. Zonalden maltzurra da gero, baina ondo dago, ondo nijoa. Hiltzen ezenean, gehienezko bomba kopuruak gora egiten du. Lehenian pertsonaiak 4 eraman ditzazke gehienez eta berehala erabiliko ditut 2 hemendik bizirik ateratzeko. Bat berehala berreskuratu behar dut, beraz, ondo dago. Laugarren arerio nagusia ez zait 3. baino zailagoa iruditzen, baina ez dut hainbeste praktikatu ez da ere. Lehenengo 2 erasoak errazak dira, beraz ez dut bombarik erabilin. Tira, bomba erabili dut, baina beste bat geratzen zait. Gorde behar dudana, 3. erasoan ziur erabili behar izango dudalako ezin da izan. Bomba barik geratzen naiz eta ez daukat hautabiderik, saiestu behar dut, baina zerrikitua bilatzen dut hor, eta oso ondo. Aurpegira 2 bomba jaurti dizkiodalako azkari garotzen da bigarren fasera. Lehenengo eraso hau beti hasten dut ezkerretik, horreko baino nahiko errazagoa da, ez delako hain kaotikoa. Eta bigarrenean 2 eraso ezberdinen artean hautatu dezake. Zailak direnak nola egin ez dakizunean, baina ez daukate inolako arriskurik badakizunean. Eta horrengoa lehen egin ditana bezalakoa da, eta eutsi behar baino ez dut fase aldatu arte. Aldatu. Ez da aldatzen.
partida nahiko zaildu zait une hontan. 5. maila ez dut aurrekoak bezain beste praktikatu, baina erabaki dut betu. 3 bizitza ekstrarekin iristen banaiz azkeneko mailara, osta gainditu dezaket oso ondo jolastuz gero. Honetarako, kontu handi zibili behar naiz eta batez ere ezil bombak eskuan ditudanean. Bestela, alde batetik hiltzen naizela beharrezkoa etzenean, eta gainera, erabili ez ditudan bombak alferrik galtzen ditudala. Hau esanik. Ene jainkoa, ikusi ez dudan bala bakarti batek akatzen nau. Lehen euskan baliabideekin jada estu eta larri ibiliko nintzen gainditzeko. Orain, nire buruan, partida jada amaitu da. Baina, nire bihotzean, gizatediaren espiritu menpera ezinaren sugarra. Urrengo honen aurka, gerturatzen denean ezkerreruntz egitea erabakiko du eta hortaz neuk eskumaruntz ies egin behar dut balagorriak eskumaruntz jaurti ondoren. Arriskutsuenak balagorri horiek iruditzen zaizkit, baina estrategia hori nahiko ondo dijoa. Tamalez, bomba xautuko dut, baina ondo dago ez dut berriz hil nahi bombak eskuan ditudala. Eskuman kokatu eta gutxinaka ezkerreruntz joan. Datorren abaraska zonaldeak ospea dauka zaila izateagatik eta hain zuzen 2 bomba ditut eta 2 erabili behar izango ditut. Ahal dudanetan zirrikitua bilatu behar dut beste aldera zeharkatzeko. Irekidura ikusi eta aurrera. Bikain. Baina orain, ez dut ihesbiderik ikusten, ez dut ikusten, bomba. Iruditzen zait, lehenian pertsonaiak daukan tiro ireki estuagoak maila hontan egiten diola min gehien. Alboetatik agertzen diren etxaia hulak ahalik eta azkarren akatu nahi dituzulako. Orain, ihesbidea estaltzen didatenak, eskumatik agertzen zaizkidan txiki horiek dira. Ez ditut kontuan hartzen goitik datozen bola urdinak eta entzerratu egiten naiz. Bomba hori agian ez nuen erabili behar, baina ondo dago bizira ondut eta abaraska zonaldea. Eta datorren 2. maila erdiko arerioa, 3 daude. 5. maila hontako zatirik errazena da, zorionez, eta arnasa hartu dezakez segundu batez. Hau, eta beste biak aurreko dodonpatxi jokoko arerio nagusiak dira bite batez. Erasontan goruntz begiratu behar dut irekidura non egongo den ahalik eta azkarren igartzeko. Tira, zati errezetik zailara igaroko gara. Honako zati hau, ez dut lehenian pertsonaiarekin inoiz egin bombarik erabili gabe. Baina espiritu menpera ezina jaun Andreok. Txak! Eta hau erraza da ondo egitea, baina ez da zaila hankasartzea. Hemen ezkerraldean tokitxoa daukazu iskutatzeko. Eta biziraun nahi dut honen ostean bomba objektua dagoelako. Eta hiltzen banaiz bomba hori galtzen dudalako nolabait. Bomba guztiekin berpizten naizelako eta ez didalako ezertarako balio. Hor hyperdomina daukat, eta eskuratzen dut, baina ez nago hortan pentsatzen. Neu, bomba objektuan pentsatzen ari naiz. Hortxe dago, eskuratuko dut, uste nuena baino gehiago egiten didate tiro tankeek eta bomba erabiltzera noa hyper eskuratu dutala ahasturik. Ez diote tekinik ateratzen hyper horri eta bomba ere erabili behar dut tamalez. Eta bomba hor erabili izana arazoa izango da segidan faltan botako dudalako. Eskumara eta gero ezkerrera egin behar izango dut, bombarik ez, irekidurarik ez, Jesukristo hartu volantea, etzait ateratzen. 3 handikote hauek sontzitu behar ditut, gutxinaka, eskumakoari ez diot ematen, ez naiz konturatzen eta bomba xautu behar dut. 3 bomba eta beste bizitza bakarra geratzen zaizkit, azkeneko zatia amaierako etxaia aurretik ez daukat praktikatuta. Mesedez ez nazatela ezustekoa nakatu bombak eskuan ditudala. Arriskua susmatzen dudan bezain laster, bomba. Hyperdomina hartu eta hemendik igarotzen naiz oso ondo. Ezkerretik espero nituenak baino gehiago agertzen zaizkit eta ihesbiderik gabe geratzen naizela. Hyperaktibatu. Inolako lotxarik ez. Saieskera zaila ikusten dudala, bomba. Pum. Berdin ditala, bota iezatazue nahi duzuena, beste bat daukat oraindik. Beitu, pum! Eta orain saiestera, akatu behar banaute akatu nazatela bombarik ez daukadanean. Azkeneko arerioak 5 eraso dauzka. 4 egingo dizkit, lehenengoa zaila baina egingarria, 2. eta 3. ezinezkoak niretzako, eta azkeneko erasoa pilo bat praktikatu dut. 5 bomba eta bizitza ekstrarik barik iristen naiz.
Betu, ez dute zer esango, borrokarekin utziko zaituztet. Txo, gutxiagogatik ezin nuen lortu, ene jainkoa. Azkeneko bi balagorriek bete-betean jo naute, baina jokoak gupida izan du edo bez dakit zer. Edonola, azkenik, Dodonpachi Daiojo, kreditu bakarragaz gainditua, bai horixe. Eta azkenik, baita ere, horrelako danmaku jokoak jolastera bultzatu nahi nizueke. Joko hau zehazki zailegia izan daiteke hasteko, agian ez, Naiz eta zaila den, sekulako joko bikaina delako baitare, eta azkenean, irabazi edo galdu berdin-berdin jarriko du game over partida amaitzean. Baina esan nahi dutana da, ez ezazue pentsatu generoan joko zailak baino ez daudela. Neuk beti gomendatzen dudan bullet hell erraza Blue Wish Resurrection Plus da. Joko bikaina eta musutruk eskuratu dezakezuena itch.io webgunean. Eta benetako arkade jokoa garaitu nahi izan ezkero, Dead Smiles daukazue Steam saltokian. Tira, nire partez, hau izan da dena, urrengo bideoan ikusiko gara, ondo izan.